banituen, honan zen bizuet, banituen nota kutre batzuk, eta alabak esan zidan, ama, gauzak apur bat txukundu behar dira, eta PowerPoint bat egin zidak, ze, klaro, ni ez naz bateria ditua, nik erabiltzen dut hau nire klasetako. Orduan hau erakutziko dizuet, eta gitxi gora bera, pasatzeko. Zergatik ikusi genuen honen premia. Egia da, batez ingeleseko entzako, nik inoiz euskera mondot, eta ez dakaz erikusirik. Utalkagune materiala da, errestasuna eta itzela da. Orduan ikusi genuen, hori erabilial genuen klaseak emateko. Material mordoa dago interneten, eta pentsatu genuen baliatu behar ginela horretaz. Orduan, eta gero ikusi dugu bai graduetan, unibertsitatean, bai moduletan, leku guztietan, gero eta gehiago eskatzen zaie ikasleari aurkezpenak egiten jakitea. Orduan, pentsatu genuen trebatu behar genituela ikasleak. Horretarako apur bat trebia izan behar zara. Nik argi dakat, ikasleek nik baino askoz be gehiago kontrolatzen dutela. Oso argi dakat. Eta nik usteot, apaltasun horretatik hasita, igual errezagoa dela, ze askotan hankesatze itzelak ditugu. Orduan, hasieran nik gogoratzen dut, hasi ginela ikastaroa honetara joaten, eta 10 minutu lehenago joaten ginen gelara, USB-arekin, ala disketekin, eta ordenadore informazioa sartzen. Orduan, hori bazan, oso ostuna, oso... Gero internetan sartu zen, ni hasi nintzen internet erabiltzen, eta gero 2008an hasi ginen blogarekin, eta guretzako izugarrizko aurrerapena izan zen. Ze, klaro, oso eraginkorra zen, oso dinamikoa, oso arina, baina nire guretzako dakan desabantai handienaz da eguneratzen ez badozu geratzen dela oso itxusia geratzen da. Sartzen zela blogean eta azkenengo sarrera izan zen duela urte bete. Orduan, emoten ez duzula kasurik egiten, ez duzula zaintzen. Orduan, urte hartan hasi ginen wikiak ikusten, Mariluzekin izan zen. Eta niri iruditu zitzaidan bazalako liburu digital bat. Aukera bidituzu wikiekin niretzako. Ondo antolatu, ondo prestatu, dana supertxukun ipinti, eta amaitzen dozunerako ia dana zahartu eta edatu da, eta igual urrengo urtean ez duzu emon behar aukerako hori, ala ez duzu egin behar, gure kasuan musika ematen dugu ingelesez, eta emoten genuen background eta European culture, orain ez dugu ezer emoten. Orduan, izan behar zen zeu zer, gero moldatzeko erreza zana eta erabilgarria, no? Eta gure helburua beti izan da ikaslea, eta ikasleak egin behar duena da informazioa bilatu, gero informazioa prozesatu, eta gero produktu final bat sortu. Orduan horretako wiki apur bat erakargarria izan behar da, baina apur bat, ze emoten badozu bizitza, gif eta panpintxoak sartzen, eta ezin dugu galdu bizitza osoa olako gauzak egiten. Orduan, erabaki genuena, denboralizazioa garrantzitsua zela, gero zehar lerroak kontutan hartzeko modukoak, eta horrentxe bertan aipatu da moduan, aurreko urteetakoa berrerabiltzeko modu horrez bat topatzen, ez eta txapuzero izan. Eta orduan, guk dakaguna dira, wikiak ditugu, baditu bi wiki, bat ez dugu erabiltzen aurten, ze musikaia ez dugu emoten ingelesez, baina handa, norbaitek erabile badu, Sites wiki barruan sartzen ditugu, eta gero hasieran egiten genuen beste modu batez, baina orain Google Classroomen bidez jasotze ditugu lanak. Nik suposatzen dut, mundu guztiak badakila zer den site bat, nik baldin badakit, baina, zeu zer edo harinegi egiten badot, galdetu, Eta, orain pentsatuat gogoetan. Ondo funtzionatzeko egin behar dana da, argi utzi zer nahi dozun. Horretako. Ez gara arduratzen zen. Letra desberdinak badira, garrantzitsua dana fosforestatuta, jazta. Eta, klaro, aurreko kurtsoetako lanak hortik atzetik dabiz. Begiratu aldira batzuk, benetan oso ondo egin da. Beste batzuk, danatarik dago. Haientzako batzutan motibagarria da, beste batzutan bada
aitzaki bat kopiatzeko, orduan horri batzuk blokeatuta daude. Zuek nahi badituzu horri horiek ikusi, por lo que sea, behatze dira zuek horri bat eta nik baimen emongo izuet. Eta, pues nada, hau da aurkezpena pentsatuta neukana, ondo iruditzen bazaizue. Orain zabalduko ditut wikiak eta erakutziko dizuet zelan antolatu ditugun. Bueno, hau da, honekin hasi ginen, bai? Eta orduan, hasi ginenean erabaki genuen instrukzioak argi egon behar zilela. Gauza batzuk egoneratuta daude, beste batzuk ez. Ez dakit, gehienok ingelesa kontrolatuko zuen. Baina, helburua ingelesa ez danez, nik erakutziko dizuet zer dakadan. Niz ez da que dice que hau ez da, pues galdetu edo ez da ipa. Instrukzioak hemen daude. Gero, eurek jakiteko zuzentzen dugunean, hau ez dut beti egiten, ze hau egiten baduzu. Ez dakit, egun lanekin ez atxetik ataratzen. Baina bada modu bat, toke emoteko, ze morez badago, badakite. Copy-paste egin dutela, kopiari pegar, eta orduan penalizatu egiten dugu. Gero, hemen sartu nuen, Irlandari buruz topatzen duen guztia, gauza batzuk oso onak dira, beste batzuk ez, danatarik dago. Baina niretzat, Eskozia, England, hori batzutan ateratzen da, beste batzutan ez, ez dakizeren arabera. Baina, hemen dakago material, ez da? Eta hemen dakago bai ikaslentzako, bai irakaslentzako. Orduan hemen zer dago? Hiztegiak, ingelesa praktikatzeko, hemen sartu alda, nahi duzuena, batzuk badabiz, beste batzuk ez, Dinot, kurtso hasieran frogatze ditugu estekak, baina estekak egon batetik bestera, errepente ez duaz. Gauza bera, baina ipintzen baduzu izena, interneten ateratzen dira, bai? Bueno, ametik, irakaslentzako, hau, etortzen ziren edo Mariluz edo Kristina, eta egun horretan, emoten ziguten da, nik sartu egiten nuen. Atalaz atal, baina más o menos, Orduan ez du oso orden, apur bat anarkikoa da wiki hau. Gero hau, ikasleek zer jakin behar dute, idazlan bat egin behar dutenean. Guk sortutako konektoreak esaten dira, euskaraz konektorea egiten dira. Hau, gero, hortik topatzen duen guztia, batzuk guk eginda, gero, entzumena praktikatzeko. Hau daukago, oso onda dago, ingelesa ikasten bazabete be oso ona. Gero, ikasgai guztietako denatarik. Eta niretzako hau da, igual, garrantzienetariko bat. Ikasli esaten diegu zelan aurkeztu, nik PowerPoint bat ekarri dudala, baina nik ikaslei behin eta berriro esaten diet. Ez erabili beti PowerPointak, zezke aspertzen duzue jendia. Orduan, pues ez dakit, triplite, karameo, izupresi, nahi dutena. Eta oso trebeak dira. Zegu egoten gara, aurten, iaz ibiltzen ginen. Ordu bete, Kristinarekin programa barri bat ulertzeko. Gero, argazkiak sartzeko, beste ordu bete. Eurek hartzen dute programa oso intuitiboak dira, eta oso ituta daude, eta momentutxu baten, informazioa baldin badaukategia prestatuta, sortzen dutuna marabila. Eta orduan, alde horretatik, hau interesgarria da. Eta seguro zuek, gero, lagunekin komentatzen dozunean, edo lankideekin. Eta hemen sartzen dugu. Gero, Sokratif, hemen, ideia batzuk, ez kopiatzeko, begiratzeko zerara, begiratzeko jendeari, zutik egiten dituzte oso interesgarri egitzen zaigu. Eta horrekin batera aurten, hizkuntza proiektu barruan, institutuan, erabiki dugu, irizpide batzuk landu oso sinpleak. Eta mundu guztiak jarraitu ditzala irizpide horiek, ze ingelesekoak esaten badie. Izan behar dira oso diapositiba landuak, euskerakoak esaten badie. Ez, gehienez jota 7 hitz. Orduan, horretan gabiz. Finkatuta dagoenean eta sartu ingo dut. Bueno, hemen daude blog batzuk, eta hemen buruatzen zaidan guztia. Behitu zuen zer dagoen hemen. Orduan, funtzionamendua eraginkorra izateko geuk hasi ginen duela urte batzuk. Hortik ikusiko duzue,
denboralizatzen. Orduan, hemen sartuta dakagu, zer egiten dugun. Lehenengo trimestrean, bigarren 3 hilabetean, eta momentuz bakarrik eman dugu lehenengoa. Zergatik, iaz izan zen adibidez Dickensen Urteurrena, eta hola duela urte 2 ustean. Iaz eta urten Shakespeare, gero Eukiduga eta Christie. Ikusten badugu zer interesgarria dagoela, sartu egiten dugu. Eta orduan, aldatzen dugu apur bat, aldatzen dugu, eta apur bat ez dakite bizitasuna da eguneroko, hemen bizi dira, eta aurten bizi dira. Bueno, gero zehar lerroak. Historiako, ez dakite, 3 mailetan, lehenengo DBH, laugarren DBH eta bigarren batxilergoan, historia ingelesez ematen dugu, eskaintzen dugu. Eta orduan, historia mintegikoekin elkartzen gara, eta eurek esaten egute, gabitu, oso interesgarri izango litzateke, lantzea hau eta hau. Un brainstorming egiten dugu, zenolako hitzak izango ziren interesgarriak zuontzako. Eta orduan, hortik dator hau, adibidez. Task 1, oso argi, task 1. Parrafoak sortzeko. Definizioak egiteko, ez dakite definizio bat egiten. Orduan, historiakoak ez daten, zeratik ez dozu egiten, adibidez, referendum. Iazkoa izan zen Eskoziako referenduma, aurten Brexit izan da. Orduan, sortu behar dute. Parrafotxu behar, hitz hauek erabiliz. Gero, bigarrena, sartu gara, hauteskundekin, badakite aspertu egabizalda, baina ez lo que toka, gaina historian hori egiten dute, eta historia ingelesez selektibitatean egingo dutenez, orduan, uste dut ez duela merezia azaltzea zer dagoen hemen, nahi badozue sartu, begiratu, zer egon behar da definizio baten, zer den, nun, noiz, eta. Gero horrekin batera zer sartzen dugu hemen, urte garrantzitsu batzuk. Urteak, moteko definizioa. Izan zen momentu bat, non, bale? Gero, aurrera baz. Gero ja sartzen gara, zela noa, ondo, no? Sartzen gara, hori, historiakoekin, adostutakoekin. Hasiko dira ikusten turning points en historian, no? Momentu garrantzitsuak, markatzen dutena, horrekin batera, ez dakit, iraultzak. Eta hemen lantzen dugu, Michael Collins aitzaki hartuz, inoiz aldatzen ditugu pelikulak, hitz batzuk. Eurek sortzen dituzte haien dokumentuak eta horrela azterketak edo idazlanak edo prestatzen doazenean, badaukate iztegi apur bat landu bat. Hori alde batetik. Honekin batera, zintzen bestiai erakutzen nahi nizuena, bidaiak, zertako erabiliko dute ingelesa, akademikoki argi dago, azterketak gainditzeko, kanpoko azterketak gainditzeko, eta parte bidaiatzeko. Eta orduan, ikasle hauek ez dakite, hegazkin bat zelan hartzen den, hotel bat zelan reservatzen den, eta orduan beti sortze ditugu bidaiak. Horretako egiten dugu, adibidez, 3. DBH-en, eta oso praktikoa da, eta beti erabiltzen dute benetazko materiala. Adibidez, hemen. Hemen, first, bale? Eta hemen dakazue Enjoy Scotland. Hau, saipata, gutariko batek sortutako saitak, eta orduan, saitak kontrolatzen dituzuen, no? Ni baino bete sobra. Merezidu azaltzea zer dakan barruan? Ez da ditu. Dinot, sait baten argi utzi behar duzu, zein den bete beharra, zein den behar duten, oso asko murrizten dugu zer ipini behar duten bakoitzean edo, 3. DBH-en oraindik gidatu behar ditugu. Gero prozesua zein den, kasu honetan aitzakia zein da, bidai agentzia bateko langilea ezare eta konbentzitu behar dituzu. Eta guztiek bardina egin ez dezatela egiten dugu. Badaude 3 motatako turistak. Batak diru piloa daka, baina ez daka seme-alabari. Besteak seme-alabak ditu, besteak joten dira. Bestela joten dira wikira, sartzen dira Wikipedian, eta hasten dira pipipipi.
horrela, geuk emoten dizkiegu estekak, Bueno, hemen dago dana. Informazio guztia, hau guk sortutakoa. Eta gero self-evaluation, beti zelan da, autoevaluazioa. Eta konklusio bat. Honen moduan, dago hemen. Bai. Zeu zer ikusten duzuen, nahi badot eurek jakitea bekak atera direla ipintzen dutan goian. Bardin dit, bigarren trimestean uste dutela, aurten jaztugu emoten kultura europea, ze desagertu dira laugarren DBH-ko aukerako ikasgaiak. Orduan, zer egiten dugu, hortik interesgarria zen sartzen dugu ingelesean, ze 4 ordu daude. Era berean, modu berean, hemen daukagu proiektu pare bat. Bata da Trip to Island, eta bestia da, Al Jameson, Film Festival. Batzutan ateatzen dira, beste batzutan ez dakiz ere. Honekin batera zer lortzen dugu, egiten dugu, beti emoten diogu, zelan da hori, checklist, zelan ditzen da? Kontrol zerrenda. Euskera edorra dakar, nik oso teknikoa. Orduan, hemen dakazu, eta honekin batera aprobetsatzen dugu, hau, hiztegia lantzeko. Eta hemen dituzue, ariketa batzuk, jakiteko zelan deitzen den, lehengo aldi izin Inglaterra joan nintzen dian, ez nekien ezberdintasuna twin eta double, eta bata da, hogebi eta bestia bat, gauza horiek jakin behar dituzte. Pues han dago. Gero zelan itzuli behar ez duten, gero apur bat hori da, bai? Eta gero, informazio orokorra be badago, bigarren batxilergoa. Zer egin behar duten, ondo idazteko, zer egin behar dute azterketa, selektibitateko azterketa ondo egiteko, hemen ikusiko dituzue gauzak, ingeleseko azareten bat ez bekide. Ez da, txapuza. Erabili nahi dozuena, hau oso interesgarria da, dinot, zeme alabeka dituzu eta auper joaten badira, badaude timo ederrak interneten, orduan begiratxu bat bota, eta gero zelan idatzi kurrikulum bite. Ze egin behar izango dute, orduan gauza praktikoak dira. Gero, Creative Commons hau izan zen, iazko ikastara ikusi genuen, hemen sartu nuen. Eta gero hori, esan dizuedana, nahi baduzue iazko proiektuak, aurreko proiektuak, erakutziko dizuet bat nahi baduzue Final Projects, non dauz? Hauek, hemengo batzuk, pues baina, etzien beste munduko proiektuak izan, baina beste batzuk oso interesgarriak. Fracking, frackingeko izan zen, baina. Baina hau, kargatzen bada. Orduan, hauek aurkeztu zuten holan. Duela urte bi egin zizkidaten blog batzuk itzelak. Bidai egin zuten blog baten bidez, eta orduan egon bakoitza blog bat, sarrera bat. Hauek egin zuten hau, nire potxoliko dituzteidan, sign language. Eta polita da, ikus nahi basua ez dute, beraik emango egiten, baina oso txukun, oso ondantolatuta, oso, bai? Eta gero, norbaitek musika emoten badua, norbaitik musika beti zabaltzen ditut amaikamen. Aurten jaz dugu emoten, ze ideia zen transizio bat, eleanistasunean sartu ginenean, eman behar genuen musika, ze ez egon ezer, orduan pentsatu, musika emango dugu, baina urten etorri da irakasle bat, ez dakizen emoten duna, biologia, beste bat, ez dakizen, orduan dia badago, karga ingelesez emoteko. Orduan, hori bat bian, gauza bera, norbait interesatzen bazaio, hori bat bi. Eta hemen gauza bera, musika, egutegia, aurten erabiliko ez nuenez, ez dute zer egin. Hemen dakazu iazkoa. Proiektu guztiak izkutatuta daude. Biografiak, adibidez, biografiak lantzeko. Ez du egingo betiko roioa. Timeline, badaude programa batzuk oso interesgarriak direnak. Bai historian egiteko, orduan ikusi genituen duela urte bi, sartu genituen. Eta biografia izan beharrean, un truño, hola,
dana azalduta, sartzen dugu timeline ditzen da uste dut, badaude bizpailu, eta haiek sortzen dute biografia bat oso polita, eta gero azaltzeko momentuan oso horreza da eta oso erabilgarria. Hemen be, lehenengo ebaluazioan, gauza batzuk humori apur bat sartzeko, zer bestela espertu egiten gara. Musician, zau da zait bat, guk sortutakoa be, eta hemen gauza bera, zera musikari baten bizitza, bere obrak, bere lanak, eta hemen dagoana, useful links, assessment, eta. Gero, egiten dutenean, Google Classroomen bidez bidaltzen dute lana eta guk bueltatu egiten dugu. Glogster niretzako oso polita da, da poster interaktiba. Batzutan funtzionatzen du, beste batzutan ez dabil. Eta hau da, nik gehiagorik ez daukat, Hau da, eta eskertuko nizuik ez, no tengo sentido ridikulo galdu nun espalditik. Orduan, benetan eskertuko nuke, baten batek ikusten badu, oie, hau ez oso aldatu eta holan izan beharko lizteke. Genial, ze nik bakarrik egiten dut, nik esaten dut, ze maiak egiten dugu, eta orduan, eskapatzen zaizkigun gauzak, esaten badia zuen. Oie, hemen hankasartze bat dago, oso txetartuko dut, bale? Erabili bat duzue, aurrera, bale? Ya está.